Opa, azpe, eskuinetan nahi eta animo asko zure puntui erantzuten, hause da nire bertsoa. Londres aldera doa, lehenengo puntua. Berandu hasi gendun guk hemen kontua, Borisen ideia zen denek onartua, disfruta dezala oin isolamentua. Ta nire desafioa guain Jose Arizkorreta botako diot, así que Jose hause da erantzun behar dezun puntua. Gitarraren sokakia gastatu aldira,